Azken bi urteotako txapeldunak aurtengo bere buruz buruko lehen partida jokatuko du datorren igandean julen retegiren aurka. Goizuetakoak aurkariak baino pilota ezigenteagoak bere ditu gaur reguardian ata noiru Pilota politak, baina kolpea eskatzen dutenak eta desente ibiliko direnak eman ezkero. Nere pilota politia, nik uste lurren eta ongi biltzen dianak, nahiko, nahiko ongi biltzen dian pilota, ez berek nik uste bastante bajo gogo diala, pilota politia baita ere, inongo arazi da. Julen ere etzegoen azerre, azkar aukeratu ditu gustokoak eta aimarrenak ere egokiak iruditu zaizkio. Si, sí, jo me han gustu tan no? igual cogen un poco más de bote y así, pero bueno, lo so, del partida habrá que ver, no? con el frontón lleno y eso. Dugun azken erreferentzia, orain bi urte buruz buruko final laurdenetan elkar norka izan zirenean labriten. Aimar iritsi zen hogeita bira, baina Julenek larri hartu zuen lan erdiak arte. Igandean beste partide bat izango da.